Lehen aldiz, kooperatibak lanbideko administrazio kontseiluan ordezkaritza izango dugu, eta gure enpresa ikuspegiak islada izango du enplegu politika aktiboak garatze orduan. Konfekopek eta Konfebasek sinatu dugun akordioa garrantzitsua da kooperatibismoarentzat, baina haratago garrantzitsua da Euskadirentzat. Akordio hau urteetako lan kolektiboaren emaitza da, eta Konfekopen esker ona luzatu nahi diet, era batera edo bestera, prozesu luze honetan inplikatuak egon diren eragile eta pertsona guztiei. Eskerrik asko bihotzez.